Eta, bueno, aldaketa egin ostean, badauzkagu hemen Maialen eta Urtzi, esan bezala, aretako areta herri eskolak bete du mendeurren osoa, 100 urteko ibilbide hori ospatzeko larun batean sekulako jai egitaragua prestatu dute, eta horri buruz, mintzatuko gara eurekin, besteak beste. Esan bezala, Urtzi, hain esan moduz? No, no. Ondo, bai. Bueno, lehenik eta behin, eh, ate joka dituzue ospakizun Bai. guztiak, zelan zaudete? A ber, orokorrean ondo, baina urduri. Dinotze, azkenengo momentuko kontuak, hori, eukitea euneko unean, urduri jartzen gaitu, baina ostantzean ikuste dute Bai. ondo gogotxu, ez da? Irrika eguna ja Bai, egitea, ailegatzeko. pasatea albe bai. Bai, bai. Bai, Baina, disfrutatzeko Be egiten bai, gauzak, be bai, baina pasatzeko bai. gogoz. ja, E- bai, bai. Eta, bueno, hitz egingo diguzu apur bat jaiari buruz, Bai. ekintzana pilo dauzkazue, eta egun osoko parranda izango da, Bai. apur bat aurkezten badiguzue. Bai, goizetik gauerako egitaragua daukagu, ekintza desberdinekin. Goizean eukingo dugu ate irekiak, nik uste dut hori bai izango dela berezia, ze aukera eukingo dugu bai eskola ezagutzeko eta bueltatze bat emoteko. Eta horren ostean daukagu dokumentala, goizeko 11etan. Dokumentala, nire ustez ez, bada festatik agian deigarriena, ez? Bai, bueno, igual gu bertan egon garelako Bai. lanean, baina bai, osea, gu hasieran pentsatu genuen jai egun bat egin behar zela, eta halan da, baina pentsatzen dugu be bai, hortik haratago zeozer itxi behar zela, eta dokumentala egitea pentsatu genuen, bai atzetik datozen edo etorriko diren ume eta familia guztia, jakin dezaten, zer izan den aretako eskolak, zenbat borroka bizi izan dituen eta bere historia. Mhm. Mhm. Eta dokumentalaren ostean, Dokumentalaren ostean, eukingo dugu bai omenalditxo bat, umentzako tailerrak eta intzableak bai egongo dira, trikipoteoa, baskaria, eta horren ostean parranda eta parranda. Badauzkagu kontzertuak, erromeria, DJ, barbakoa bai eukingo dugu, eta egun osoko egitaragua kupletoan ikuste dut. Bai, saiatu gara egitarau bat betetzen, bai ume nerabe eta nagusientzako guztiontzako egitarau poli bat prestatzen, Bai. azken finean, 100 urteko ibilbide horrek, ume Belaunaldi, nerabe bai, eta bai, bai. jende zaharra be batzen dituelako. mhm. Mhm. Eta aipatu dituzue, aipatu duzue alde batetik dokumentala, Bai. baina ere liburua da. Ez da aurkezpena, baina liburua egongo da salgai Bai, argazki bai, erakusketako hori da. tokian, Bai, ez, areto bai, nagusian. bai. Bai bata zein bestea, ez da pertsona batek egindako kontu bat, sekulako lana egon da atzean. Azalduko diguzu agurtxo bat? Bai, bueno, hasiko gara igual dokumentalarekin daramagu ja urtebete lanean. Herrian bertan bilera nahikotxo egin ditugu belaunaldi ezberdinetako pertsonekin. Esperientzia izan da oso berazgarria eta oso hunkigarria. Alde batetik jaso dugulako eskolarekin lotuta dagoen historioa, guretzat orain arte ez ezaguna izan dena, kasu batzuetan, eta gero bai izan da oso polita, ze azkenean bileretan eta kinta bereko pertsonak elkartzeko aukera izan dutelako. Eta agian aspaldiko lagunak elkar ikusi barik eman dutela denbora pilo bat, bilera horietan eduki dute aukera hori elkartzeko. Danak oso pozik atera dira bileretatik. Material pilo bat bai jaso dugu bilera horietan, eta gero behin bilera horietan jasotako informazioa behin batuta eduki dugunean, hasi gara dokumentala prestatzen. Nahiarekin batez, lagundu digula pilo bat. Eta nik uste dut oso pozik gaudela emaitzarekin, oso hunkigarria izango da,
Oraindik guztiz ez dugu ikusi, Guztiz ez dugu Behintzat ikusi ikusi. duguna, orain arte ikusi duguna, gu oso pozik gaude egindako lanarekin. Eta nik uste dut dago jendea be bai oso pozik egongo dala behin dokumentala ikusterakoan. Bai. Eta liburuari dagokionez, ze plan daukazuen? Ba, Ba, liburuarekin antzerakoa, ezta? Liburuaren asuntoak gu ez daramagu, horte dago beste talde bat hori daramaten. Baina bai, Maialenek esan bezala, egin ditugun bilera horietan informazio bila, bai jaso dugula Material material ugari, bai argazkitan eta esan dezakegu liburua bez, dugu oraindik ikusi, baina argazki pila daudela, zarrak, esain zarrak, eta nik uste dut asko gustatuko, osea, jendea oso pozik egongo dela liburu horrekin, Bai. azkenean, historia agertzen da hor, eta gure edo beraien antzinako argazkiak ikustea, danoi gustatzen zaigu, ez da, holakoak ikustea, eta bertan egongo dira. Printzipioz liburak 8 euro balioko du, eta egongo da salgai, aurkez banabil, ordu batak laurden gutxitik, ordu biak eta laurdenak arte, eta gero 5-tik 7 arte, Hori, ezta? hori da. Horren nahi duenak. Bai, eskolan bertan, bai, eskolako aretoan, bai argazki erakusketa, eta hori aukera eukingo dute liburua eskuratzeko. Merchandising-arekin batera, uste dut. Bertan egongo da merchandising-a egun horretan. Osea, tradituzu ere kamisetak eta bar. Merchandising-a egongo da Zamaak, material ugari. saltzeko. Oso ondo. Bai, ez naiz konturatu, pentsatzen nuen Urduñakoa zela, ez? Baina ez, da, aretakoa. Aipatu duzue, guk egin du dokumentala, beste batzuek liburua, auzolana izan da apur bat horregatik ere urtebeteko ibilbide haul nolabait egun bakarreko ospakizuna izateko. Baina, bueno, zenbat jende batu zarete guztira, bai, dokumentala egiteko, liburua egiteko, batzordeak banatzeko ardurak, txandak egiteko, zenbat jende implikatu duzue aretan? 100 pertsona inguru, nik uste dut, bai. Bloke gogorren. Bai, 15 pertsona gaude. 15 pertsona lan egongo gara, baina bai, 100 pertsona inguru implikatu du. Bai, hasieran bilera bat deitu genuen areta osoari. Ikusten genuelako, egun urteko historia hori, jai hori prestatzea. Ez zela, hige taldearen ardura bakarra. Bai. Eta bilera horretan, jende nahiko apuntatu zen, taldekak banatu ditugu lanak, eta gero talde bakoitza, jende gehiago implikatu du, bere taldeko lan horretarako, eta azkenean, gero egunean bertan egingo den jaiarako belaguntza, turno, eta gehiagorik lan gehiago egiteko, 100 pertsona inguru uste dugu bilduko dugula. Eta berez, areta, bueno, azkenen urteetan, aldatu diozue izena, Fabián de Gorburutik pasa da Aretarri Eskola izendapena izatera, eta uste dut, apur bate horren muinean dagoena izan zela, bueno, 2 urteko gelaren itxiera bat egon zela hor mehatxu giza gora pare bat ikasturte, eta agian horrek eman zion dimentsioa eskolari eta garrantzia eskolari eta horri esker motibatu zineten hau guztia egiteko? Nik uste dut, arriskua momentu horretan bai ikusi zela, eskolak berez eduki dau garrantzia beti, baina momentu horretan dana kolokan jarri zan, eta nik uste dut hor kontzientzia piztu zala herrian bertan eta inguruko beste herrietan ere, eta behin burruka hori irabazita, Euskal Eskola Publikoaren alde borrokan jarraitzeko eta lanean jarraitzeko gogoa eman digu. Eta nik uste dut bultzada horrekin bai, sartu garela buru belarri 100 urteko urte hurren honetara. Eta zer ematen dio Aretarri Eskolak? Nik uste dut hor Aretarri Eskolak
aretari ematen diola, eta baita aretak areta herri eskolari. Osea, bien arteko laguntza hori dago, edo, osea, ez dugu lertzen areta bat, areta herri eskola gabe. Osea, gaur egun ezagutzen dugun areta izaera edo hori areta herri eskolatik bai, dator. Eta alderantziz be bai. Osea, areta herri eskolak asko hartzen du aretak daukan izaera horretatik. Orduan nik uste bion arteko Bai, elkarbizitza badala. bai. Sinergia Bai, kontua nik uste dagoela. baietz, Mhm. bai. Eta zuek biak izan zarete ikasleak edo? Bai, gure kasuan gainera, biok familian laugarren belaunaldia gara. Urtziren aitit eta bai nire aitite eskolan ikasi zuten, gero Hirugarrenak eta gure amek gure be bai, semea. gero gu be bai, gure nahi arrebekin, eta orain daude gure semeak. Mhm. Eta zuentzat zer esan nahi du areta herri eskolak, zuen buruentzat, zuen bizipenentzat, ez dakit zer etortzen zaizuen A ber, nik burura. uste dut orokorrean harro sentitzen garela gure eskolaz, gure eskolak berez, eskolak berak ematen duen guztiaz harro gaudela. Eta gure eskola garaiarik nik behintzat oso zoriontsu izan naz. Eta hori bizita nahi izan dugu be bai gure semeak be bai bertan egotea, ez? Eta eskola barrutik bizitzea. Bai, gu eskolan, nahi esan bezala, pozik egon gara, Mm. antzineko oroitzapenak, baina pozik egon gara, eta gero igual gerora ikusita, lehen esan duguna, ikusten dugu aretako eskolan egon izanak, lortu izan duela, aretarekiko, ez da giz, lotura hori gaula, bai, azken finean, eskola horretara goazen umeak, gerora be lagun talde bat gara, eta esan bezala, biak ematen dio eskolari, eskolak aretari, eta oso gustora, eta gero dokumentalean be egindako bileretan, jende nagusiarekin hitz egin da, eta gehien bat, danak oso pozik daude, bere gehien eskolako Bai, momentuekin bai. nahiz eta denetari pasatu da, Zoriontsuak Franco izan ziren. garaiak eta borroka asko be izan dira dokumentalean ikusiko ditugunak, Bai, baina bai, gehienak zoriontsuak izan Zoriontsuak, bai. direla diote. Bai, Azkenean, ez? bai. Uste dugu zoriontsu izatea dela osari garrantzituenetariko bat. Bai, are gehiago haurtzaroan. Bai. Aipatu dituzu ere borrokak, ez? Borroka anitzetara egon dela lotuta eskola, zuen kasuan 2 urteko gelaren itxiera, baina hori baino lehen, ez? Arkeologia lan hori Bai. egiterakoan, ez duzu, hemen badago, Bai. ez? Nolabaiteko borroken kartografia luze bat, ez dakit batzuk aipatu aldituzuen edo dokumentalerako utzi nahi dituzuen. Bueno, nik uste dute sorpresa batzuk itxiko ditugula, baina bai aipatzekoa da aretako familiek egindako borroka euskararen alde. Nik uste dut hori aipatu behar. Bai. Ni behintzat zeo zer baneukan entzun da, baina bai dokumentalari, bileretan izan ditugun informazio horri esker, hor badago mamitzu asko. Bai. Eta euskararen alde oso borroka gogorra egin zen, eta, hortik aparte, borroka gehiago egin direnak, eta animatzen zaituztegu dokumentala ikustera. Bukatzeko, animatuko duzu jendea, ez bakarrik dokumentala ikustera joateko, baizik eta jaian parte hartzeko. Ez dakite Paskarirako tiketak erosi behar direnan, edo ja saldu dituzuen? Ez, tiketak 2 egunetan, 2 egun jarri genituen salmenta. Eta 5 minututan agortu ziren. Agortu zen. Bekeko jaialdi bat izango nire, ez? Bai, beteko genuke, Orduan, ez dakit, animatu nahi baduzue jendea, jaretakoa izan,
aretako ez izan, zuen tartea da apur bat, publi apur bat egiteko. Ba bai, aukera izan ezkero, ba, gure plana ezin hobea da, 100 urte hain erraz ez dira betetzen, orduan horrek ere bai badauka garrantzi handia, eta nik uste dut hori orokorrean danok ospatu beharreko kontu bat dela. Mhm. Eta gero, ba hori egitaraua oso polita dugula, eta jabea da, hori da, osea, primeran pasatuko dugu. Orduan, ba bai, animatu daitezela etortzen. Nagusi, ume, edo nahi duten, bazkirirako ez dagoela tiketak, baina hala ere, ditugu Bai, gero ekintza barbakoa egin bizia, Bai. ondo pasateko, eta jal bat denez, Bai. primeran pasateko guztion artea. Erto, ba, mil esker Maialen eta Urtzi. Zeuri. Nola ez, gonbidapen hori luzatzen diogu ba, saioa ikusten duen jende orori. Eta, bueno, ba, ospakizun usain honekin joango gara saioa agurtzen, egingo dugu etenalditxo txiki bat, eta zuzenean ja agurtuko dugu hurrengo astero.